Goizeko 9:33 pronostikoak hautsi Zamianok eta Morga Etxebarriak 22-16 irabazi zieten atzo Zubizarreta laugarrena eta Landari Bilboko Aste Nagusia torneoko B serieko bigarren finalerdian. Gogoratuko dugu lau pilotariak gaurko atzoko torneoaz gain leian ari dira, Mastersean hain zuzen ere, laurak B seriean, batetik Unai Amiano Arkaitz Gabirondorekin ari da bikotea osatzen, Aimar Morga Etxebarria Iker Salaberriarekin, Beñat Zubizarreta laugarrena Inigo Bikuñarekin, eta Unai Islanda Peio Etxeberriarekin. Horregatik, laurak leia betetik iritsiak atzoko norgehiagokara, eta partida ezberdinak ikusi genituen, Batetik, partida hasieran urdinak nagusi izan ziren. Unai Islandak bere ahala erakutsi zuen, pilota biziarekin min egitea lortu zuen, eta baita Amiano jokoz kanpo uztea ere hori zen urdinen zeregin nagusia. Aimar Morga Etxebarria ahalik eta gehien bortxatu eta aurrean Unai Amianori abagunerik ez uztea, partida hasieran lortu zuten, Landa jaun eta jabe izan baitzen, eta horregatik 8-3 jarri ziren aurretik. Baina, 9-0 partziala egitea lortu zuten Amianok eta Morga Etxebarriak. Unai Amiano sekulako uda osatzen ari da, txapel asko irabazi ditu, torneoak, Mastersean ere beti gora nabarmen egiten ari dira Gabirondo eta biak, eta atzo ere erakutsi zuen ahala eta batez ere asmatzerako garaian konfiantzaz ari dela. Tantoetan asko asmatu zuen, eta eman ere egin zion. Lehenengo zatian ere, aipatu dugu, pilota bizia zen, eta bikoteak normalean orekatuak izaten dira, maila nagusian esaterako nekez ikusiko ditugu Laso eta Mari Ezkurrena edo Altuna eta Zabal eta elkarrekin jokatzen, batetik bi izar nagusiak direlako aurrean eta bestetik zuloa irekitzen duten atzelariak atzeko kuadroetan, eta hemen berriz bikote orekatuak osatu zituzten, Amiano jotzailea Morga Etxebarria defentsan hobeto moldatzen den atzelariarekin, eta Beñat Zubizarreta aurreko joko horretan trebeagoa dena Unai Islanda atzean jotzailearekin. Beraz, aurrean ere Amianok pilota hartzen zuenean, pilota biziarekin min egin zuen, hartzen zuen distantziatik hartuta ere, eta ondoren pilota motelagoa atera zuten, eta kasu honetan Unai Islandari ikeragarri kostatu zitzaion pilota horrekin aritzea, askotan labur ere geratu zitzaion pilota, eta horrek badakigu esfortzu fisiko handiagoa eskatzen du, makurtu behar izateak, eta are gehiago jada jardunean aritu zarenean, baina horre harrapatu egin zituzten nabarmen Amianok eta Morga Etxebarriak partida bikaina osatu zuen, atzeko kuadro horietan atzean hasieran Landaren aurka kostatu zitzaion, baina ondoren beste pilotarekin eroso aritu zen, eta tarteka Landari bizkarra erakustea ere lortu zuen, 12-8 aurreratu ziren, baina gero beste tanto bat egin zutenean urdinek lortu zuten berriro ere partidan sartzea, eta 14, uste dut berdintzea ere lortu zuten, berdintzea ez zuten lortu, 18 eta 15 heldu ziren bigarren etenaldi horretara, baina hor Amianoren huts batzuk, Beñatek ere asmatu zuen, baina oroar ikusten zen Unai Islanda ere atzean sufritzen ari zela, ez zuela hasierako txispa hori, eta tanto erabakigarria 15 eta 14 horretan izan zen, epaileak, Koldo Kuñado epaileak, hanka sartu zuen, epailearen
epaileak ere gizakiak dira, eta hanka sartzen dute, tarteka, atzo Koldo kuñadori egokitu zitzaion, aurrean Unai Amianoren pilota bat, Beñat Zubizarretaren kontraerasoko jokaldi batean nabarmen bigarren botean eramana izan zen, baina lehen da bizikoan eman zuen, eta ondorioz tantoak gorrientzat izan zen, eta hortikan aurrera tantoren bat edo beste egin zuten, bai, baina zinean, jada landa ere eskuinarekin larri xamar, Beñat asko bultzatu beharrean, eta badakigu, ez, Beñat ere profesionaletan hasi berria, ez da jotzailea, beraz, atzelariari laguntzeko ere ez da behar bada, pilotaririk onena horrelako baldintzetan, eta ondorioz azkenerako 22 eta 16 merezitako garaipena eskuratu zuten Amianok eta Morga Etxebarriak, eta bihar jokatuko dute finala, benetan final ederra geratu da, eta ea zer ikusten dugun, guk atarikoak eta pronostikoak gaur egingo ditugu, baina lehenago baita ere atzo jokatu zen Artola Mari Ezkurrena Laso Iztu eta maila nagusiko, aste nagusia torneoko, bigarren finalerdi horren analisia ere egin behar dugu. Gogoratu beraz, Amianok eta Morga Etxebarriak 22, Zubizarreta laugarrenak eta Landak 16 Bilbon.